Haupa, Naiera Pascual naiz, Laudioko Gregorio Marañon Institutoko ikaslea, eta txokolaterapia tratamendua azalduko dizuet. Hasteko, bizkarreko larrua tonikoz beteriko kotoi batzuekin garbitu. Konkorperlekin egindako itsaspilin, larruaren azaletik egingo da 10 minutuz iguruzketa txikiekin. Eskuak eze mantendu behar dira emultsioa lortzeko. Txokolatea urarekin nahazten da, 20 graduko temperaturan gutxi gora bera, homogeneizatze osora arte. Temperatura 45 helduko da. Bizkar osoan igurtuko dugu eta ondoren film edo plastikoarekin biltzen dugu eta burusi elektrikoarekin estaltzen dugu 20 minutuz. Estalkia toaia beroekin kendu eta bibragailu bizkarretik pasatzen dugu. Paravertebral muskulaturan bentosak ipintzen ditugu. Bizkarreko masajea egiten da, estres aurkako mugimenduekin, kakao musez. Teknika hauen helburua bizkarreko uzkurdura arindu eta erlajazioa erraztea da. Harri beroekin teknika erabiltzen da bizkar osotik. Lan amaituta txokolatina hartzen da. Laburbilduz, hauek izango lirateke eman beharreko pausuak. Tonikoarekin larrua garbitu, itsaspilinga. Estalkia txokolatearekin. Film edo plastikoarekin bildu eta burusi elektrikoarekin estali, 20 minutu. Toaia beroekin estalkia kendu. Bibragailua bizkarretik pasatu. Bentosak ipini. Bizkar masajea kakao muserekin. Harri beroetako teknika. Lan amaituta txokolatina hartu.